Beno, bideo honetan jarraituko dugu problemak ebazten lehenengo mailako ekuazioekin. Eta orain tokatzen dira geometriazko problemak. Lehenengo eta behin gogoratu hemen goian daukagu buruketak edo problemak ebazteko pausuak. Gogoratuko ditu. Problemak ondo irakurri, bereizi ezaguna diren datuak eta zehaztu jakin nahi dena, eta ez ezagun honi izena bat eman, isa, komenigarria baldin bada eskema bat edo marrazki bat egin ez ezagunak eta datuak adierazteko, gero ekuazio baten bidez erlazionatu ez ezaguna eta datuak, ekuazio ebatzi eta bukaeran soluzioa egiaztatu enuntziatuak izaten duen informazioarekin. Bueno, problema zer izango da, enuntziatu irakurriko dugu. Lauki zuzen baten oinarria 8 cm luzeagoa da altuera baino, eta perimetroak 56 cm ditu. Zein dira lauki zuzenaren neurriak? Bueno, hau da geometriazko problemak. Orduan, datuak adierazteko eta lehenengo pasoak egiteko, marraztuko dugu lauki zuzena. Lauki zuzena marraztu dugu eta aukeratuko dugu lehenengo ez ezagunak. Ez ezaguna izango da lauki zuzenaren neurria. Bueno, altuerari isa dituko diot, isa eta altuera isa eta oinarria esaten du 8 cm luzeagoa da altuera baino. Altuera baldin bada isa, oinarria 8 cm handiagoa, hau da, isa gehi 8, altuera izango da isa eta oinarria isa gehi 8. Eta beste datua da perimetroak 56 cm ditu. Perimetroak 56 cm ditu. Orain, datuak ja idatzita ekuazioa lortu beharko ditugu. Nola? Perimetroa kalkulatzen eta perimetroa berdintzen. Beno, dakigunez, aldeen arteko batura berdin perimetroa da. Orduan kalkulatuko dugu perimetroa. Lauki zuzenaren perimetroa izango da altuera x gehi beste altuera x gehi oinarri hau x gehi 8 gehi beste oinarria x gehi 8 berdin 56. Lau aldeen batura berdin 56. Orain, ekuazioa ja lortu dugu. Orain, ebatzi egin beharko dugu ekuazio hau betiko metodoarekin. Hemengo parentesiak kentzen ditugu, isa gehi isa gehi 8 gehi isa gehi 8 berdin 56. Hurrengo paso izango da isak alde batera eta isak ez direnak beste aldera. Hau da, isa gehi isa gehi isa gehi isa dena positiboa, ze leku berdinak gelditzen dira berdin 56, ken 8 eta ken 8. 8 eta 8 positiboa daude, beste aldera negatiboak pasatzen dira. Orain, antzeko monomioak batzen ditugu. Isa gehi isa gehi isa gehi isa, lau isa dira berdin, 56 ken 8 58, ken 8 40. Lau isa berdin 40. Eta orain, isari biderkatzen diona, lau hau beste aldera pasatzen da zatitzen. X berdin 40 zati lau. Eta kontu hau egiten dugu, X berdin 10 cm. Lortu dugu altuera. Orduan, altuera isa berdin 10 cm eta oinarria isa gehi 8 berdin 10 gehi 8 18 cm. Eta falta zaigu egiaztapena. Hau da, ea benetan datu honekin perimetroa 56 cm neurtzen du. Hau da, egiaztapena. 10 gehi 10 gehi 18 gehi 18. Ea lau aldeen batura 56. Eta ematen du 56 berde 56. Orduan, problema ondo egin dugu eta ekuazioa soluzio hau da eta problemaren soluzioa hau da. Agur.